Ni hizkuntzaren funtzionamenduaren erreferentzia ereduari buruz hitz egingo dizuet. Azken urteotan gailurrean zeuden hizkuntza funtzionamenduari buruzko postulatuak aldatu egin dira. Eredu formalak indarra galdu dute eredu pragmatiko eta komunikatiboen mesedetan. Eta zuzentasun formalak lekua utzi behar izan diete beste zuzentasun mota batzuei. Adibidez, estrategikoari edo komunikatikoari. Eredua eta bere aplikazio ildoak. Marko teoriko bat hartu behar da erreferentzia gizaz, eta kasu honetan Genevako eskolako hartu dugu. Horrela, mintza jardunei, testuei, diskurtsoei eta hizkeriei hiru egituratzen maila errepara dakiezela esan dezakegu. Alderdi erreferentzialak, fisikoak eta sozialak direnak. Alderdi erreferentzialei dagokienez hauek aipa ditzaket. Nozioen mundua, hau da, lexikoa, eta nozioen erlazioa eta eskematizazioa. Hauek batez ere alderdi informatiboari oratzen diote, hau da, kalitatezko hizkerei, horrela hiztegi kontuetan jartzen gara, adibidez, terminologietan. Sarritan esan dezakegu munduko objektuak ezatozela bat mintzarakoarekin, tartean manipulazioa baitago. Horregatik, ez dago gauza guztiak esateko era edo modu bakar bat. Egoera desberdinek hiztegi desberdina askatzen baitute. Bestaldetik, alderdi fisikoak daude. Jardunak inguruneari erreferentzia egiten dionean agertzen direnak. Eta orduan honako faktore hauek bereiz daitezke. Solaskidea, esateria eta ekoizpenaren denbora eta espazioa. Azkenik alderdi sozialak daude. Aurreko osagaien balio sozialak direnak. Hauen tratamendua bereziki garrantzitsua da testuak osatzeko orduan. Testualizazio esparrua. Maila linguistiko eta operatiboa da. Honako azpimailetan bereizten da. Kohesioarena, hau da, nozioen arteko lotura, referentziak kateak, anafora sistema eta bat. Konexioarena, ezberdinen arteko lotura, erlazio logikoak, ideien banaketa eta baratzen dituena. Eta modalizazioarena eta enuntziatiboarena. Esateak bere enuntziatuaren gainean gauzatutako ohar guztiak direna. Kalitatearen abiadurak, parametroak eta arauak. Baliozko planteamenduari parametro eta arauen artean egiten den bereizketa esaten zaio. Abiadurak edo printzipioak. Abiadurak esaterakoan kalitatea eragiten duen oinarrizko ezaugarri multzoa izan nahi da. Hori dela eta zuzentasuna eta egokitasuna dira hizkuntzaren ezaugarriak. Azkenez, esan daiteke hizkera batek baduela zerikusirik hartzailearekin, areago merkatuarekin, eta egoera horretara errenditu beharko duela hizkera. Parametroak. Honako parametroak bereiz daitezke. Lehenengo gaia. Gai batzuek orokorrak dira. Hau da. Aparteko jakintza berezirik ez dutenak eskertzen. Eta bestaldetik espezifikoak. Hiztegiari dagokienean nola esamolde eta adierazpen bidei dagokienean eta bat jakintza berezia eskatzen dutena. Beste parametro bat formaltasun maila izango litzake, erlazio sozialarekin lotuta dagoena, nola baiteko seriotasunez eta konfidantzarekin lotuta dagoena. Horrela, kontuan hartu beharko da, hizkuntzaren erabilera jende aurrean, maila pribatuan edo klase batean egiten dugu. Kanal edo bidea. Arraroa egingo da hizketan hizkuntza idatziaren estiloa entzutea. Parametro honek baduelako eraginek formantasunean, sintaxian eta esaldien arteko moldaketan. Eta oskoa eta idatzia prozesatzeko baldintzak guztiz desberdinak direlako. Horregatik, hizkuntza batean hitz egiten jakitea ez du esan nahi hizkuntza horretan idazten jakitea. Horritu galaber komunikazioaren helburuak. Bai informatzea, bai dibertitzea, bai konbentzitzea eta bai. Ohar bezala esan dezaket edozein hizkuntzak badituela aldakiak. Erkidegoko linguistiko lagun guztiek ez dutelako berdin hitz egiten edo idazten. Eta egoera komunikatibo guztietan ez dela hizkuntza modu bakarra erabiltzen.